Erlatibozko perpausen dantzalekuan, erlatibozko perpausen dantza ikasi ez ezik, hainbat lanbideren definizioak ere ikasiko ditugu. Izan ere, erlatibozko perpausak baliabide apartak dira definizioak osatzeko. Mendeko perpaus gehienak, perpaus nagusiko aditzaren mendean egoten dira. Erlatibozko perpausak ordea, izen sintagma baten mende egoten dira. Beraz, izen lagunaren funtzioa betetzen dute. Sintagma bat izen lagun bihurtu nahi badugu, sintagma horri ko edo ren atzizkiak erantzi baino ez diogu egin behar. Leioa ireki dut. Ze leio? Gelako leioa. Zure gelan dagoen leioa? Bai, nire gelako leioa. Gelako eta gelan dagoen sintagmek funtzio bera betetzen dute. Leioa izena zehaztea. Beraz, erlatibozko perpausak izen lagun gisa erabiltzen dira. Eta atzean dagoen izen sintagmari ondokoa esaten zaio.